Kaixo ekipo zaudete bentsa gaude. Aste berri batean gaur. Aste honetako aste artean hasiko da. Zehatzo zuzentzen, bukatzen. Eta notak jartzen, zemobian noten kontua. Zere jarri behar ditugu jarrerak, rubrika bat erabiliz. Y bueno, nueva fantasia. Así que bende hasiko da. Urteko 3. asterokoa. Bagoaz! Bueno, ez naiz Iruña editorea, baina arazo bat izan nuen bateriarekin. Uste nuen kargatua zegoela, beste bat txartua nuela. Spoiler? Ez. Beraz, mugikorrarekin grabatua da, orain ikusiko duzuena, tarte egun osokoa, praktikamente. Hemen aizterik egiten, Eta, zeo lasak zoden zia? Hartu behar dugu... laua. Tun. Así que... orain itxarotera. Itxarotea kontrolatzen ez ditudan bus lineak, uste duelako beti, sentitzen ez super inseguru. Eta hori, mugikorrarekin grabatzen ari naiz, ze kamera ekarri dut, baina bateriarik gabe, se supone bateriak zeola kasi peteta, baina, obviamente, spoiler ez. Gehien izorratzen diana da, jakinda bateriarena ekarriko nituzkela mikroak mugikorrerako beto entzuteko eta tripodera bento silla, horrela eskuarekin da pizkat inestablea. Ala, majo, pasa! Busean, eta orain bagoaz, lasartera, ikusiko duzen ora, kriston gogak ditut instalazio horiek ikusteko, estudioa. Ulbeian, egon naizela probatzen orkesta hori eta hori xe, orain ja bukatu dugu, hemen gaude orain benetako amaiketakoa egiten. Eta hori, ez guai dagoen estudioa, lokala, me encanta. Nahi dut horrelako bat nire etxerako. Oier. Venga, nahi dut zerbait esan. Oso interesgarria Bueno, nire sare sozialetara adiegon eta jarriko dugu. Eta obviamente, newsletterreko proposamena izango da saio hori. Baldin badago ordurako. Bestela horregoan. Dagoenean. Oso ona, baina jengibre dexentrekin aski me encanta. Eta orain jateko. Ego xo Oreo cake eta hau zer da? Alfajore bat eta nago batzen zerena matcha kakahuete eta bat, agian eta zuk uste duzu match nahi duzu da? Ez, Tinder kenduet Hementxe gaude, Jokin eta Biok bagoatela podcast bat grabatzera hemen, a ver, osea... Iru da, macho. Badutzen pixka zilikolo, Edo ari, eguzuen morsen zerbait esaten, lan, ez txartu, ez da hemen. Agian hori da dinamika. Baituko gaituzte. Escape room. Ez gara ateratzen, Doako escape room bat, venga batzen. Bazen. Bueno, bukatu dugu ja, etorri gara bodegikara. Bodegia. Eske, kontua da lehen Iruñen bazegoela bat dizuzela la bodegika. Bai, orain da la inopia, pero bueno. Eta erakutsiko digu, gauza berri bat, Jokinek. Extintor, suin, salgaiu. Gaixo ekipo zer, zaudete gaur asteazkena da eta begira norekin dagoen. Bueno, eta bagoaz zerbait hartzera. Zer gero,
bilerita. Hori zuzara? Liteke, Parisen. Valorazioa, review. Eso un poco a día de nada. Belarrera, matx egin duzu, edo... Matx egin dut, baina ez. Osa, ez dago gaizki. Zerekin. Zerekin. Con un chorro. No, hemen badakizue, saltxoak, non nahi. Baina, hemen, kanal honetan. Baina, bueno, jakine baldin batzu gehiago zer gertatzen zaion. Ametsi? Jarraitu? Berriz. Qué guapo. Esan du berriz bere burua begiratzeko, Berriz. En fin, hori, sin más. Jarraitu, arpidetu, amets karrik aldatu dela izena, zergatik aldatu duzu izena. En fin, bueno, nik hartuko dut trape hau. Porque me lo merezco. Gaurko eguna bilera ebaluazio bilera bat, eta gero kontseilu soziala dela mitiko eskola kontseilua, pues, a ver, gente. Entzun behar duzu, Sí, hombre, tú te has posado. Naizan izan Gloria Pritchett, eta bukatuko da, izaten, nor? Paloma Cuesta. Zergatik. Dizut esango, baitiak, hau da topsike. Hau da nire bizitza pribatua. Eta monetizatu nahi duzu nire bizitza. Monetizatu bat ez ere. A ber, kontua da, nik uste dio dala horrela eta bere, zu izan zarela esposeatu ez zarena. Zergatik. Zezuk izan dezakezu, jarraitu dezakezu esaten eta jendeak ezaki zertaz ari zanen, edo nortaz. Bueno, Begira, esango dut, izan behar nintzela Gloria Pritchett eta bokatuko nahi izaten Paloma Cuesta. Gauza bat, fijatu gauza batean, Begiratu. Ez dut egingo, eske ja badakit. Ez da, zer egiteko baizik eta el bigotillo berdek eskolak. Ai, sí. Allá la boca. Marrana. Se te ha teñido. Jarraitzen duzu izaten, Ay, no jodas, que se me ha teñido. Está, corte. Orain dago begiratzen, en verdad. Que te calles. A la cámara ya. Bueno, va listo, vamos bilera batera, bilera dan, ez bezala. Grabatuko dut nik bai. Ez que kopiatu nahi dit, eta orain nahi dut egin bloga. Zertaz izango dugu. Baina hau da, izango da sexualidad. Soion gabe baldin bada. Zer izan da? Zurringada. Bueno, zergatik bilera hau. No, esan aldezatu. Bai. Ez? Bilera hau izango da... Bueno, bagato... Zaldi honen baten inguruan izango dugula... Esan dezakegu. Egingo dugu zuzenean, Iruindarrek podcasta, etorri, kete dago? No, bai, joder. Iruindarrek podcasta martxoaren 7an, atxaldeko 7etan, Iruñeko? Gaztedietxean. Hori da. Así que, apuntatu hori agendan. Mesedez etor zaitezte gu ikustera Borde. eta gure gonbidatuak ikustera. Gainera, gonbidatu bat, Bai, etorriko da espreski honetarako. bai. Bi gonbidatu izan. Bai. Eta feminismoaren inguruan izan. Bueno, emakume izatearen inguruan. Bai. Ni nago un poquito metido con calzador, baina Iruindarra podcasteko kidea naiz. Beraz, tokat eskubide osoa ahora egoteko. Joder con el Twink. Bueno, ekipo, atera gara bileratik eta nahiko ongi, Bai. Hor, azpion dago, de Twink of Navarre.
Bazilatu dut bizkatu asko. Zuk uste duzu asko bazilatu. Fijal Barcelona bazara, Barcelona. Akakuso Barcelona. Pero Barcelona no. Bueno, hori nina. Bueno, zaudete nirekin, Euripean, seguro entzoko dutela baina. Hau da nire nola da Euritako magikoa. Baina ez da hain magikoa, ze ezin naiz okultatu, ezin naiz. Kapa de Harry Potter. Bai, osea, egiten badut badut horrela. Potterhead. Potez. Potterhead. Potez. Bai. Bai. Zu? Zeitxetakoa zara. Zeitako ana, ez zara Potterhead. Te pega Hufflepuff. Hufflepuff. Ez, berez le tokaria Slytherin. Ba nahi. Ni naiz Slytherin. Bai. Edo Ravenclaw. Pero bueno, ala, otziko gara hemen zari da Kriston euria egiten. Nora goaz? Nora ditzen zen? Laba? Laba, Gaztelu plazara. Ala, gero arte. Zer? Retorbet kukia. Gaude laban, begira. Eso, oso ezagutzen dago. Que pelos. Gaztelu plazan. Ba, oso gomendagarri asko. Askotan etorri zara. Ezak, zurekin zurekin uste dut beste batean bai etorri naizela, baina ez nahi gogoratzen baino batez ere zurekin beti. Eta hiru alditan etorri gara edo da. Beste? Kultura ikusteko, egia da. ginen, Bai. gau, eta ez dakit. Agian, hirugarrena edo laugarrena, bai, ez nago kulturarena. Baina, bueno. Ai, niri jetxizetilekoa. Eta nago infusio bat hartzen da minak entzatzen. Eta gero badut nire droga gogorra. Iritzia, drogen inguruko iritzia. Oso bat, ez egin. Zuk probatu duzu drogaren bat? Alkola ez duzu da? Eta... Eta Erre ere? Nik ez. Eta porro bat. Eta zigarro bat. Me da asko. Niri baita baino bai. Eta zergatik. Por probar. Por probar. Dices, jaja, sí, no sé qué. Por probar o por quedar bien. Azkenean bia. Herrian. Hasi nintzen herrian. Osea, herri zenuela... Amairu urtekin. Eta nire lagun batzukin, nire bi lagunekin hasi ginen, erretzen 13 urtekin, baina ni bere alarkendu nuen, baina besteak oraindikan segitzen dira. Eta porro? Probatu ditut, eta gehiago gustatzen zaizkit, baina ez dut erretzen. Osa, ez nezar zailea ez dut ezer... Eta bezalako drogik? Hori ja... Ez da popara ere? Ni naiz oso agora, nire gorputza no lo soportaría. Eta nire kriston beldurra ematen ditu. Esaten dute, no pasa nada, pero si es un momento berdin zait, es nuke. Ez da, bakarrik... A ver, es que nik ez dudana ulertzen da, jendeak hartzen duena para aguantar. Ez, festa. Tío, pues nekatuta baldin bazau da, Sanferminetan dituzula 9 egun, joatek ez etxera, deskantzatu, eta ya está. No, eso no es guay. Eso no es guay. Osea, ari zara esaten nien naizela guai. No, baina sozialki ez dela guay. Ez gara guaiak. Bai, Sorry, iruindarrek garelako. oso jodido. Bueno, kuadrilla. Joe, ametsa aterako zara, nire asteroko honetan pilo batean, A ber, eske daukagu teoria bat. Ea lagundu aldi gozuen. Bai, kontua da lehen egon garela hitz egiten gauza batzutaz, eta esaten, eta ez zuela pegatzen asko eskatu gunarekin. Orduan, gure teoria da, zenbat eta
zenbat eta estetikagoa izatea janaria. Edo edaria, Bai. orduan gaia nolako izango den, itzengo den gaia, Gero eta jorniagoa. zer uste duzu, utzi iruzkinetan. Osea, bai. Hori, zenbat eta janaria, oso estetikoa. Osea, pensatuko zenukena da janaria estetikoekin, en plan, que si un chai latte, zakizer, y tengo zenuela, tipo, de cómo está el tiempo, de liburuak, gauzak estetikoak, baina askotan gertatzen dena da, que egiten duzu de gauzak, oso beroak. Oso beroak, En plan, meme bat. maratoiak adibidez, Ja. edo zuzenekoak egiteaz. Hori da, inside joke bat. Bai, guk bakarrik. Pensatu zer esan nahi duen maratoi bat. Bueno, zuzenekoan, Jokinek ere ulertuko du, Bai. ez? Bai. Claro. Zuzenekoa, zer esan nahi du zuzeneko. Nada, gaur bai, eta nintzen dago bigarren kafeko kolaborazioa egiteko zain. Hemen daukat bideo deia, hemen mikroa, dena prest, así que hori. Berrogeita hamaika irabazten, duela minutu bat galtzen, 8 minutu geratzen dira. Qué partidazo está viviendo. Vais a sacar la bucaera súper apretada, eta bagian infarto bat emango ditu. Es aquí. Lo mismo que ella. Bueno, etxera iritsi berri naiz, kristonotza egiten du. Barkatu planoengatik partikoak, baina eskematen dit kriston lotxa ateratzea hor kamera eta jarta. Eta horregatik, ez naiz, ez da nik maite doan plano... Bueno, politena niretzat. Baina, bueno, ere horrela nire papadarekin harremana egiten. Galdu dute, iruz irabazten bukatu dute geratzen ziren 25 segundu, claro, egin behar duzu jugada, irukoa botatzeko, bueno, haze irukoa. Eta irabazi dute ensinokoek, eta claro, horrek zer suposatzen du. Uste dut, empatatzen dutela garaipenetan, baina hauek irabazi dietenez irutik. Eta joanean ardoik irabazi ziren uste dut biz edo batez, pues jartzen dira besteak aurretik. Así que estás en descenso, ostras, ema... Que follon eta ni hile hauek. Osea, daukat, aste bat jaitsi zitean duela 3 egonekiko, aste hartan eta nago, osea, buelta alaire. Ikusten zait aurpegian, ikusten zait indarretan. En fin, bueno, lehen erasi dudala, gilak egiteko azeitunilak. Eta gero, hemen, hozkailuan, badut, hauek zeudela alkanpon euro batengatik, ez dira ikusten, baina dira mutrikukoak. Non ikusten nuen, bai. Producto de Perú, baina dagoen botauen ¿cómo se dice? En mutriku. Claro, es que zainzuriekin eta horrela Producto de Perú, vale, esportatua. Baina honetan zer esan nahi du Producto de Perú. Joan direla hemengo barkuak ara
arrantza egitera edo han arrantza egin dute eta ekarri dute ona. Zuek ze uste duz. Dia batez bihar noala haizea eta ikerrekin Esne Beltzaren azkeneko kontzertura ditut kriston gogoak. Así que, de hecho, asteazkenean joan bertzen bideo berezi bat horren inguruan joango dela urrengo asteazkenean esan dizuet, osea, nago aste hau lur jota hilekoarekin ezakitzuei afektatzen zaizuen, hainbeste, eta ze tip emango bendioak ere, en fin, ala, mano afaldu, bildu barko nuke, jarri barko nuke lavadora, hori bihar, eta hori afalduko dut, eta banoa ezakit irakurri edo serie bat ikusi. Zer izarete zuek ikusten irakurtzen, iruzkinetan mesedez, behar ditut gomendioak. Kaixo txikiz, larun bata da, otsaiak bi, eta prestatzen ari nahi nire bila pasako direlako, atxaldeko 4:28 dira, Bilbora joateko Esne Beltzaren azkeneko kontzertura. Baina, orain probestu nahi dut makillatzeko tartea dela, zertarako, hitz egiteko, bai. Ze, atzo, ezakit entzun duzuen Denuncias Euskal Herria eta Denuncias Nafarroa, o Denuncias Navarra, que por cierto, gaztelera dena, pero bueno. Ateraze Denuncias Euskal Herri kontu horretan testigantza bat baino gehiago esaten zutena influencer musikari baten inguruan, osea, influencer musikal erabiltzen zuten, hau da, edukia euskera, esaten zutela euskal, sortzen duena musikaren inguruan. Bueno, inizialak ere eman zituzten, hau, eta nik uste dut nahiko garbi dagoela nor. Vale. Zergatik ez dut ulertzen gauza bat, jendea publikoki agertu dena, hori gaitzesten, edo nik badakidala, modu batez edo beste, flipatzen ari direla egoerarekin, ez dut ulertzen, orain, joaten balimanek, bere kontuaren jarraitzaileetara zergatik jarraitzen dute. Osea, zergatik artista musikari handiek jarraitzen dute, osea, eski ez du, osea, ninago, osea, uste dut jarriko nukela eskua zutan, agen erreko naiz, nik uste dut estrategia izango dela hartu, desagertu egun batzuk eta hueltatu. Ze, andoaingoa zen, andoaindikat bota zuten, osea, salaketak inkluso jarri ziren, osea, judizializatu zela, tipoak adin txikiko zein adin nagusiko mutilei argazkiak eskatzen zieten eta kontatu didaten arabera oraindik badirudi. Horretan edo antzerako gauzetan jarraitu dezakela, así que, no sé, osea, eta batzutan behar da konturatzea eta hitz egitea. Ze, ni adibidez ez nintzen konturatzen jarraitzen nuela, adibidez pasatu zena plaxarekin, barrakakoarekin, ez nintzen kontziente jarraitzen nuela, orduan, esan didate gaur, egon ez ditretu pertsona batekin, eta nik logikoa denez, un follow eman diot ez duelako azalpenik eman, eta ezakit, joder, no sé. Orduan, ze iritzi duzue honen inguruan, gustatuko litzaidake irakurtza benetan ze uste duzuen jarraituko dut makillatzen ze bestela. Badakizuen ni hemen enrollatzen naizela eta ez duela ez egiten. Bueno, ez da luke izango, obviamente, mana makillatzen. Bueno, equipo, zer modu zaudete, kaixo Iker! Zer modu? Bueno, txoferrak diozuela atera nahi. Bagaude ja Bilbora iristen, osea, ja gaude Bilbon, Miribilan, eta zer egingo dugu gaur, Iker? Ai, azto zaio eta kolakau? Bai.
Hori bagoaz, ez nebeltzaren partidura, partida, partidura, bai. nebeltzaren kontzertura Noren auka. Bilbao Basketen kontra, Miribilan. Ez que horregatik esan dut, Bilbao Basketek jokatzen du Miribilan. Eta hori, bueno, joango gara aparkatzeko lekua topatzen dugun, eta hurrengora arte. Bueno, hurrengora arte, berora arte. Ia egon gara guztietan, eta beti norbait falta. Kartzelan zegoela eta etxean beti norbait falta. Deportatuak dauka errestearen ataka, eta handabil bueltaka errefusiatuaren kanta. Lasaitasunez pentsatu, mantxo antolatu, eta ibili korrika. Herri honek ederki dakita.
malkotan nire urtean nintzen askotan zure lehiopean abezen ez nabetxetan abezenak joaten dira onda zaurian egindako gaztelua ez dituzte olatu eke batxiko gure eskuekin marrazundako noreak ez dituen morak erbatito ongi etorria gelditzeko natoreta. Hola, no tengo ningún problema con el reggaetón, el problema lo tengo contigo, porque no tienes lírica y no tienes toque, cada vez que suenas esta misma canción. No tengo ningún problema con el reggaetón, lo tengo contigo, porque no tienes lírica y no tienes toque. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién?
rock and roll Atzatu jendearekin da esan bizko Nork agintzen du Nork agintzen du Horretiko bizarra Duratan da lau Gure Eta biziko bizarra Batu ez duen Eta ez dakizan dena Batu ez duen Eta dakizan dena Horretia Horretia ezin dira ikogu, renekoan soka ez dago betiko Parekiko, batik ez dago betiko Atazen horretik, ez da egeziko Atazen horretik, ez da egeziko Ez da egeziko Errazen dituzte sonrien Atera garato Errazen dituzte sonrien Zatu dazkato Errazen dituzte sonrien Arima ez darato Errazen dituzte sonrien Irri bala garato Bueno, ekipo, hauxe izan da astea. Badakizue asteazkenean bideo izango dugula, honetan bai, ze aste ez da oso gogorra izan da, eta beraz, erabaki nuen neure burua zaintzea, deskantzatzea, eta hori, beraz, bihar bloga, asteazkenean bideoa, de hecho egingo dugu esnebeltzatak, eta igandan berriz, asterokoa, beraz, badakizue astelenera arte, blogean, asteazkenera arte, aio! Batean gurutzatzen diren begiradak Barra erzean ematen diren musuak